Senar emazteak dira Hortzi eta Magi. Hortzi senarra eta Magi emaztea. Hortzi erretretan txartu denetik, egunero janaria prestatzen dio Magiri lanetik sartzen denerako. Gaur, 9. eguna da, eta entzineko egunetan bezala, agotze moleta prestatu du. Magi emaztea hasi, launa kopla handia. Moletarekin kontsola, gazna pixkatekin ola. Gora bihotzak idatzia du ni gora kolesterola, ni gora kolesterola. Eguerdi datako setzen, horrela zirenez heltzen. Erran zaidazu egia maitea, asiote naiz hobetzen, asiote naiz hobetzen. Nahiago nuke joketa gustu hobearen seka. Liburuz kantan iratzia dut barazkien egezetan, barazkien egezetan. Konfiantza errezetan, kroketan nahi benetan. Hori programan sartuko dut bai, elduden hilabetetan, elduden hilabetetan. Gaurkoa ez da goxoa, haien esenak zozoak. Isuri alduzu moleta untan, piper beltz bote osoa, piper beltz bote osoa. Ez alda hobe horrela, jakin gaitzikor naizela. Ene moleta espada ona, armairuan bonduela, armairuan bonduela. Baditu jeser babatzuk, baina maite orain kasu. Biak kisat eginen dut nik ta etziko ikastazu, ta etziko ikastazu. Naiz eta dudan begiko, horrela enaiz hariko. Bihar zuk kisa egin ezkero, inoiz ez dut ikasiko, inoiz ez